ADEiko lanatariak enpresei langileen beharrei erantzun emateko kurrikulum desberdinak erabiltzeko aukera eskaintzen dizue. Kokagune geografikoa edozein dela ere, profesionalei, lana biletzen ari direnei edo ikaslei erantzun bat eman nahi diegu, bilaketarako denbora eta kosteak murriztuz. Horrela, zuen lan eskaintzetan interesatuak dauden pertsonen historia ikusi eta interneteko zuen gune pribatu batetatik hautagai hauen jarraipena egin ahal izango duzue.